Andoni, zure momentua, hortik egingo duzu, konforme, 25 minutu. Bueno, egunon guztioi, mila esker gonbidapenagatik. Nire aurkezpenaren oinarri-oinarrizko gaia edo kontzeptua beharrizanak izango da. Beharrizana, ikusiko dugun bezala, Euskaldunon tradizioan esan nahi moral handiko ideia edo printzipio bat da, eta hortik nahiko nuke nire aurkezpen egituratu. Abiapuntuko planteamendua oso simplea da, esango luke gutxi gora bera, ezagutu ditzagun zintzuk behar izan ditugun hezkuntzan, eta gero, pentsa dezagun antolaketa behar izan horien zerbitzura egoteko. Bokazio horrekin dago planteatua aurkezpena, baina bi arazo topatuko ditugu. Alde batetik, jabetuko gara, jakina, behar izanak askotarikoak direla, izaera zintzu helburu oso desberdineko behar izanak daudela hezkuntzan, eta interesen konkurrentzia handi bat. Eta ikusiko dugun bigarren arazoa da, hezkuntza antolaketak ez duela zertan behar izanen zerbitzura egon, edota bestelako lehentasun batzuko betxi daitezkela, eta kasu horretan, neurri protekzionistak eta korporatibistak nagusitu daitezkela, pertsona errealen behar izanean kaltetan. Bueno, hori izango da nire aurkezpenaren gaia planteamendua eta arazoa, eta horretarako egitura oso lineala jarraituko dut, labur-labur, aurkezpen labur bat kontzeptuala zer diren behar izanak, nola ulertu izan ditugu euskaldunok behar izanak. Nire aurkezpenaren mamia bigarren puntua izango da, zeintzuk dira gaur egun gurean hezkuntza behar izanak, eta bukatzeko oinarri-oinarrizko ikaskuntza batzuk gure aurrekoetatik ikasi ditugunak aurrera begira. Behar izanak, behar izanen inguruan labur-labur argibide orokor batzuk. Behar izanak jatorrian pertsona edo pertsona talde orok hiru motakoak izaten ditu. Behar izan fisiologikoak dauzkagu, behar izan psikosozialak dauzkagu, eta behar izan moralak dauzkagu. Hemen importanteena da jabetzea behar izanak eta kultura eskutik hartuta daudela, eta kulturak beti hiru oinarri-oinarrizko galdera unibertsal planteatzen dizkigula. Alde batetik, nola antolatzen gara eta harremantzen gara etxean, bigarrenik nola antolatu eta harremantzen gara auzokideekin, eta hirugarrenik ez soilik pertsonen artean, baizik eta zer nolako harremanak dauzkagu ondasunekin. Jabetuko zineten bezala, behar izan eta ari garenean beraz, kultura ari gara eta antolaketaz ere ari gara. Kulturak galdera unibertsalak planteatzen dizkigun bezala ezea, esperientzia historikoak erakusten diguna da, herri, kultura, tradizio bakoitzak galdera horiei, galdera unibertsal horiei, era desberdinetan erantzuten dietela. Alegia, kultura bakoitzak behar izanak sentitzeko, pentsatzeko, ulertzeko, portaerazko jarraibide batzuk dituela, eta kultura bakoitzak dituela eraberean behar izan horiei erantzuteko, edo behar izan horiek eraldatzeko, antolaketak, gaitasunak, gaitasun kognitiboak, moralak, teknologikoak eta barrez. Alde horretatik, gure historia hurbila aztertzen balima dugu, jabetuko garena da, euskaldunok tradizioz gure behar izanei bi eratara erantzun izan diagula. Batetik, berritu izan dugu gure tradizioari eta gure esperientziari zentzua eman da. Izan garenetik ikasiz berritu dugu. Eta bestetik, gure ezaugarri bat bertute izaten jakin izan duguna da zentzu praktiko handiko pertsonak izan garela. Ez gara izan soslai psikosoziologiko zabal edo horizontea handietako pertsonak, baizik eta egunerokoari eta beharari oso loturikoak. Hemen dauzkatzue, segurazki nik baina hobeto labur bilduta transmititu nahi dizuedana. Galdera unibertsalei euskaldunok tradizioz nola eman diegu erantzuna.
Ez dut ondo irakurtzen, eh? A ber, lehenengoak dio, ez da ustarik ere ingabe, ezer ez da bere sortzen. Ez da noblea bestei eskatzea emateko, gu emateko gai eskaren. Bueno, emi daude euskal tradizioan oinarrizkoak izan diren bi ideia, eh? Batetik buru jabetza, pertsonak izan behar du bere esku eta buruen jabe, eta bestetik behar izan amankomunak daudenean jotzen dute pertsona buru jabeek auzolanera. Gure abestietako batek ere esaten du, bakoitzak urraturik berea, denon artean geurea. Bakoitzak berea. Beste esaldi importante bat edo, nire ustez gure tradizioa laburbiltzen duena, inoren baimenik espero gabe ez dira gauza gutxi geure kabuz egin ditzakegunak. Eta azkeneko bat, gure, ezaugarrietako bat zentzu praktikoa izan da. Aukeren alorrean jokatzen jakitea, idealak aldatu gabe eta idealoi uko egin gabe. Denon onerako, aukerak biltzen eta ez alferri galtzen jakin dugu. Bueno, niri Larruzearen azalpena asko gustatu zait zentzu askotan, eta segurazki gure tradizio honekin, bokazioarekin bat egiten du. Bueno, ulertuko duzuen bezala pasarte hauek Arizmendiarritarenak dira. Baina pasarteak ez dira importanteak Arizmendiarritak esan zituelako. Pasarteak importanteak dira Arizmendiarritak gure tradizioan oinarritu delako. Badaki eta inbati oso orokorra edo abstraktua egingo zitzaiela orain artekoa. Labur-labur esan nahi nuena zen behar izanak izan hori direla euskal tradizioan abiapuntuko ideia, ez? Nik uste dut ein handi batean tradizio horretan oinarritzen direla gure herriak eman dituen ekimen herrigile eredugarrienak, baina baita ere hezkuntzaren eremuan, ez? Nik uste dut 1943, 1968ko zikloa aztertzen baldin badugu, jabetuko garena da gure herrian euskal eskola deitu izan dugun horretan beti abiapuntuan behar izan bat egon dela. Elbira Zipitria Zaratik 43an itzultzen denean eta 30ean abertzaleok hasi genuen trajektoria historikora itzultzen denean, hain justu ere behar izan batzuei erantzun nahi izan ziren. Euskaraz ikasi eta irakastea. Irakasleak, andereinoak eta andereino laguntzaileak formatzea, eta behar oso konkretuei erantzuten diete baita ere inaundi batean, 70ko bukaeran gurean ereduen sistemari buruz nazioarteko adituekin eta egiten diren mintegi lan eta egitasmoek. Era berean, eta hori esan nahi dut, tradizio honetan oinarritzen da, transizioaren ostean Jaurlaritzako lehenengo gobernua, eta bi pertsona nahiko nituzke aipatu, lehendabizi Pedro Miguel Etxenike hezkuntza sailburua, nik ulertua dudanagatik bera tradizio honetan oinarritzen da, eta bere garaian egintzun hezkuntza proposamenak ere abia puntu hau du, zoritxarrez atzera gota zen proposamena. Eta bigarren pertsona importante bat, bueno, eta guretzat pertsonalki ere bai, Paco Garmendia, hezkuntza sailburu orde bezala, koanimidade handiarekin, zuhurtziarekin, askatasunaren eta justiziaren konzeptzio importante batekin, ereduen sistema bat indarrean jarri zuena, esaten denaren kontra arrakastatxua. Besteak beste, orduko hartan, familien erabakitzeko askatasunean eta familien askatasunaren gaineko konfiantzan oinarrituriko eredu sistema bat izan dela. Bueno, hauxe da, labur-labur, nire marko orokorra, eta jarraian hezkuntza behar izanei buruz hemen pentsatuko dut. Labur bilduz beraz, honekin guztiarekin planteatu nahi dudana da behar izanak importanteak dira, kulturak galera unibertsalak planteatzen dizkigu, baina era berean gaur artean behintzat herri batek bere tradiziotik jakin izan du erantzunak ematen. Besteak beste, gurean indibidua estatua binomio adibidez, arrotza izan da, gurean oso berantiarra, naiz eta gaur egun ezurretaraino sartu zaigun. Bueno, marko orokorrenetatik pentsatuko dut. Eta orain, bajada egingo dut eta segurezki ulergarriagoa egingo zaizue esposizioa. Zeintzuk dira hezkuntzako behar izanak gurean? Ni hortik abiatzen naiz, marko orokor horretatik. Alegia, nire abiapuntua beti da erdigunean behar izanak jartzea. Behar izanak lehenestea eta bigarren maila batean ustea antolaketa. Ikusiko duzen bezala, trampa txiki badauka.
Ni jarraian luze hitz egingo dizuet behar izanei buruz, baina nire asmoa ez da behar izanen zerrenda bat egitea, baizik eta behar izanen tipologia bat sortuko dut. Ikusarazteko izaera oso diferenteko behar izanak dauzkagula. Egingo dudana da behar izan bakoitza esplikatu, baina nire ezagutzatik eta nire posizio moraletik. Ez dago zertan konpartitu. Baina, bai, nahiko nukena da gonbidatu pentsatzera zer nolako behar izan diferenteak dauden. Ez hainbeste nire ejemploak, ze nire ejemploak funtzio esplikatzaile bat betetzen dute tipologia egiteko. Bueno, pertsona batek esan dezake, zeintzuk dira hezkuntza behar izanak gurean? Bueno, ba, norbait planteatu dezakena da behar izanen kontzeptzio historiko bat hobetsi behar dugula. Hau eskolaren funtzio klasiko bat izan da, eskolak orain gutxi arte behintzat oso garbi eduki du bere egiteko nagusia dela pertsona kultibatzea edo edukatzea eta gizarteratzea. Horrek esan nahi duena da, sakon-sakonean hezkuntzaren ardurak izan behar duela edo izan daitekeela, oinarri-oinarrizko edo sustraiko hiru galdera hauetan estea pertsonak, nor naiz, zer nahi dut eta nortzu gara. Azalpen honetan ez naiz asko luzatuko, baina bain nahiko nituzke bi ejemplo oso esanguratsu planteatu. Adibidez, zergatik behar izanaren konzeptzio historikoa sari garenean ez gara historia sari edo gertakari historiko eta sari. Baizik eta ari gara herri baten esanahi moralaz edo herri bezala aspiratu dezakegunaz. Izan ere, trampa asko egiten dira, ez? Tradizio eta berrikuntza oposatzen dira, eta, bueno, jarriko ditut bi ejemplo, segurazki hori auzitan ipintzen dutenak, beti ere, guretik pentsatzeko ahalegina egiten baldin badugu. Guk aztertzen baldin baditugu esate baterako Eusko Pizkundea, Lagoa Aixeta edo Lizardiren olerkiak, edo Aitzolen pentsaera, guk aztertzen baldin badugu Agirre Lehendakariaren obra, edo Arizmendiarretaren idazlanak eta testuak bi gauzataz jabetzen gara. Batetik, pertsona hauek beti egon dira etorkizunari begira, haiei zor diegu eina handi batean gaur garena, baina euren testuetan beti dentsitate eta dimentsio historiko ikaragarria handia egon da. Fidel Castrok esan omen zion Ibarretxeri, zuek euskaldunok euskaditik pentsatzen duzue mundua. Eta guk mundutik pentsatzen dugu Kuba. Horrek erakusten dugun nola gu gaitasuna eduki izan dugun berritzeko guretik pentsatu, ez da. Bigarren ejemplo bat jarriko dut. Jabetu gaitezen, esanahiak ze garrantzi duen eta ezain beste historiak edo gertakari historikoak. Gaur egun adibidez kulturartekotasuna asko hitz egiten da. Eta, bueno, mendebalde osoan alegin handia egin da eta ez da asmatu. Bueno, hori, handikap hori presente edukitzea importantea da. Guk aldiz, gure historia hurbilean, bueno, lotxatzeko eta gauza asko dauzkagu, baina arrotzeko gauza batzuk ere bai. Zein izan da Arrasateko kooperatiba esperientziaren ekarpenik handiena? Bueno, segurazki Arrasateko kooperatiba esperientziaren ekarpenik handiena izan da egitasmo konbergenteak bilatu nahi izan zituztela. Larrañaga, Kormaetxeak, Arizmendiarrietak, zerbait balima zeukaten garbi zen tribalismoak gainditu behar zirela. Jatorriari, ideologiari, estatusari loturiko tribalismoak gainditu behar zirela. Zergatik, jakina tradizio humanista eta kristau garbi bat zeukatelako, baina horrez gain, bi ideia oso garbi ere bai, ez? Batetik, erdikunean egon behar duela beti pertsonak, pertsonaren autonomiak, pertsonaren errespetuak, pertsonaren duintasunak. Eta horrekin, eta oso importantea da, horrekin batera oso kontziente zelako hori egiteko modu bakarra, jabetza, lana eta behar zirela. Ordan gaur egun ere, kulturartekotasuna hitz egiten dugunean, agian jabetu behar duguna da, pertsona eta pertsonaren duintasuna, lana eta beharra, zeintzuk importanteak diren. Usten duzu bezala, nire posiziotik ari naiz hizketan, eta ejemplo batzu jartzen. Importanteena dena da jabetzea, ba eskolak duen funtzioen artean, ba gai hauek importanteak direla. Nikoren aurrean, bi puntualizazio hori nahiko nituzke bukatzeko. Batetik, gu gai hauetaz akzioz hitz egin genezake, baina omisioz ere bai. Alegia, modu kontziente batean gai hauetaz eztabaidatu genezake, edo ez eztabaidatuz hartzen ditugu erabakiak. Gure seme alabei orain irakasten diete, erdiaroa feudalismoa dela. Bueno, egiaren bilaketa bat egiten badugu, Euskal Herrian erdiaroa ez da musika celestiala, baina guk feudalismoa ez genuen eduki. Eta gero bigarren puntualizazio bat, gehiago esergatik diren importanteak.
Ez bakarrikan nerabeekin eta gazteekin, baizik eta helduekin adibidez ikusten duguna da Euskal Herriari buruz, Euskal Herriaren iraganari, izateari, etorkizunari buruz, nolabaiteko objetibotasunarekin hitz egiteko ikaragarrizko zailtasuna dauzkagula. Eta zer esanik ez modu argian, ordenatuan eta logikoan. Bueno, orduan, esan bezala, zeintzuk dira hezkuntza beharrizanak norbaitek honetaz arduratzea eskatu dezake. Jakina oso bestelako beharrizanak ere badauzkagu. Esate baterako beharrizanaren kontzepzio kognitiboa ditu genezakena. Honek labur-labur zer esan nahi du. Zorionez, gero eta gehiago ikartzen dugu eskolari buruz. Hipotesia proban ipintzen ditugu, pilotuak egiten ditugu, talde esperimentalak eta kontrol taldea bereizten ditugu, eta pixkanaka ikerketen bidez, ba, bueno, gure eskola eta hezkuntza errealitateari buruzko gero eta ezagutza gehiago daukagu. Orduan, norbaitek esan dezake, zeintzuk dira gaur egunean hezkuntza beharrizanak, ba, evidentziak azaleratzen dizkiguten horiek. Lau ejemplu ipiniko ditut. Ez gure ingurukoak, baizik eta izaera konparatukoak. Alegia, guk badauzkagu ikerketa batzuk gure ingurune hurbilari buruzko ezagutzari lotuta, baina era berean zorionez badauzkagu ikerketa konparatuei esker patroi orokorragoak edo maila handiagoan eskalableak direnak. Lau, berriro diot, lau ejemplo dira, baina planteatu nahi dudana esplikatzeko asmoa besterik ez dutenak. Zer erakusten digute nazioarteko ikerketek adibidez? Bueno, ba, irakaslearen hasierako formazioa eta selekzioa klabea dela. Honetan adostasun formala dago. Horrek esan nahi duena da, dakigun gauza bakarra da, formazioa importantea da eta selekzioa importantea da. Ez dakigu hainbeste ze formazio eta selekzio den ona. Bueno, baina hau ez da gutxi, bestea beste honek esan nahi du, norbait balimada, karabainak esaten du, norbait balimadak entorkizu hori baino gehiago esatera kontu ze ilusio administratiboa edo banidadea da. Formazioaren inguruan pixka-pixkat gehiago badakigu eta dira nire ustez oso importanteak diren bi kontu. Alde batetik, ea ondo esplikatzen dudan. Ikaste, irakaste, eredu bakoitzak dauzkan implikazioak estatus sozioekonomiko diferentetako familietan oso desberdina. Ordan ez da bakarrik ikaste, irakaste, eredu bat ona den edo ez, baizik eta bere implikazioak desigualitarioak dira estatus sozioekonomiko familia bakoitzaren arabera. Hori importantea da. Eta daukagu, bigarren ezagutza bat, eta da, pertsona batek ikasteko, ulertzeko eta gaitzeko daukan mekanismorik eraginkorrena gaur-gaurkoz memoria da, reserva kognitibo bezala eta memorizazioa. Nik uste dut bi ideia hauek oso importanteak direla, gaur egungo diskurso epistemiko asko auzitan ipintzen dituztelako. Nazioarteko evidentziak zenbat gauza gehiago erakusten dizkigute, bueno, gobernantza eta antolaera oso importanteak direla. Honetan ez dago soilik adostasun formala, baizik eta adostasun substantibo ere bai. Alegia, ez da bakarrik badakigu zer den, ez da bakarrik badakigula gobernantza eta antolaketa ona da, baizik eta badakigu ze gobernantza eta antolaketa den ona. Gobernantza desentralizatu bat, zuzendaritza sendoekin, eta modu iraunkor eta efektiboan kooperatzen duena, irakasleekin, entitate lokalekin, eta lehiakide dituen zentroekin. Jakina, horrez gain, badakigu, hau oso zaila dela. Oso zaila da, hainbat arazoigatik. Oso zaila da, resistentzia handiak daudelako. Oso zaila da, antolak eta kulturalak beti direlako zailak. Bai organizazionalak eta bai pertsonalak. Eta oso zaila da, rekurso asko eskatzen dituelako. Eta horren zehar ondorioak, larruzeak oso ondo esplikatu ditu. Gurean, eskola zarearen polarizazio bat egonda, oso posible da, hau guztia aurrera eramateko rekursoak eskola batzuek edukitzea. Eta ez besteek. Horrek efektu segregatzaileak handitu egiten ditu. Eta matiz txikiak ere, importanteak dira. Gobernantza eta antolaketa importantea da, badakigu ze antolaketa mota, baina eraberean badakigu ze zailtasun eta ze arrisku dituen. Nazioarteko evidentziek hirugarren ikaskuntza bat aurreratzen digute, eta da ez bakarrik lehen hezkuntza eta derrigarrezko bigarren hezkuntza importanteak dira, baizik eta transizio fasea bera aldagai esplikatzaile independente bat. Alegia bere baitan dauka nerabeen ibilbide eskolarrean garrantzia. Transizioak argia, ordenatu eta eroso izan behar du, eta plano kognitiboan, emozionalean eta relazionalean zaindu behar dira nerabearen transizio faseko uneak. Eta gero,
nazioarteko ikerketek laugarren evidentzia bat azaleratzen digute, eta da, balioen transmisioa oso importantea dela. Gurasoek, seme alabei, transmititzen dizkieten balioak, eta bat, autoritatearen inguruan, irakaslearen inguruan, bi, hezkuntza errespetuaren inguruan, eta hiru, esfortzuaren inguruan. Laugarren puntu honen inguruan, bi puntualizazio egin nahiko nituzke. Alde batetik, herrialde nordikoak izan dira laugarren evidentzia hau abalatu dutena. Dakizuenez, herrialde nordikoetan hezkuntza arazo handia detektatu dituzte azken 12-14 urteetan, eta horren bilaketa egin dutenean jabetu dira gurasoek seme-alabei transmititzen dizkieten balioak oso direla importanteak. Bigarren puntualizazioa da, hain zuzen ere, herrialde nordikoak izatea laugarren evidentzia azaleratu dutenak. Gutxi asko dakizuen bezala, eurak direlako lehen hiru evidentzietatik gertuen daudenak. Horrek agian hipotesi plausible bezala eramaten gaitu esatera, ez solik lau evidentzia hauek importanteak dira, baizik eta agian lau evidentzia hauen pisu erlatiboa diferentea da. Agian gure gurasoen garaian eta zentzu komunekoa zen gauza bat birdeskubritzen hasi gara, ez? Eta gurasoak, seme alabak eta transmititzen diren balioak zein importanteak diren autoritatearen inguruan, hezkuntzaren inguruan eta esfortzuaren inguruan. Bueno, zeintu dira hezkuntza behar izanak gurean? Bueno, konzeptzio historikotik jo genezake, edo hemendik ere, bai. Jakina, hezkuntza behar izan gehiago badaude. Eta horietako bat, eta oso importantea, behar izan instituzionalak dira. Ea, hau labur-labur ondo esplikatzen dudan, ze oso gai konfliktiboa da. Azteko eta behin, dakizuen bezala, hezkuntza erabaki publiko bat da. Horrek zer esan nahi du, hezkuntza sailburua eta bere taldea gobernura iristen direnean, errealitate bat topatzen dute. Hau da, martxan dagoen eredu bat dago. Arauak, legeak, zerbitzuak, asignazio presupuestarioak dauzkate. Edota, gobernu berria hezkuntza sailera iristen denean, instalazio batzuk daude, mantendu behar direnak, berritu behar direnak, irakaslei ordainsaria pagatu behar zaizkie. Titulazio sistema regulatu bat dago eta hori ikuskatu eta jarraitu behar da. Ikasketa plan bat ezarrita dago. Hau, obiedade bat irudiak iguke, baina hezkuntza behar izan eta zari garenean azteko eta behin behar izan instituzionalak ere badaudela esaten ari gara. Honek zeharka zer esan nahi du? Honek zeharka esan nahi duena da, azteko eta behin hezkuntza proposamenak, gainontzeko gauza guztiak beti errealitate baten gainean egiten direla, indarrean eta martxan dauden errealitate baten gainean, interes korporatibo eta oso konkurrenteak egon daitezken errealitate baten gainean, eta kasu horretan, kasurik onenean, politika publikoak oroar eta gurean hezkuntza politikak ere bai, inkrementalak izango direla. Horrek esan nahi duena da, dagoenaren gainean hobetzen aleginduko garela. Politologoek esaten dutena da, aterabide optimoa da, zuri kalte txikien eragingo dizun aterabideik onena. Bueno, honek neurria hartzeko balio digu, ez? Politika publikoetan eta gauza aski evidentziatu da, hezkuntza politikan ere bai. Behar izan eta zari garenea, behar izan instituzioan eta zari gara, eta honek eramaten gaitu gauza horietara. Baina hori kasurik onenean. Hori kasurik onenean, ezen gerta daiteke behar izanak autorreferentzialak izatea. Honek zer esan nahi du, hezkuntzan behar izan asko daude, behar izan horietako batzuk instituzionalak dira, eta oso posible da hezkuntza eragileen kezka nagusia euren behar izan instituzionaletan rekreatzea izatea. Orduan, hezkuntza behar izan instituzionala izateak ere honetarako balio digu. Kontestu bat daukagu, kontestu kondizionatu bat da, baina horrek aukerak ireki ditzake, baina agian ez. Hezkuntza eragileen reibindikazioak izan daitezkelako euren erakundea eta euren egitura bizirautea. Hau ez da
euskal hezkuntza politikari kritika bat. Hau da, mendebaldeko demokrazien ezaugarri bat. Mendebaldeko demokraziak dira pluralistak eta korporatibistak. Eta orduan, tensio horretan, ba, bakoitzak bere arra reivindikatzen du. Jakina, ba, gurean ere bai. Ez? Hori kontutan hartu behar dugu. Zeintzu dira hezkuntza behar izanak gurean? Ikusten ari garen bezala behar izan asko daude. Batzu dira behar izan instituzionalak. Eta oso posible da gurean hezkuntzari buruzko debateak behar izan honetan zentratzea eta gainera modu autorreferentzial batean. Bueno, hori da hipotesi bat. Behar izanen tipologia bat sortzen ari naiz. Laugarren bat dira ahazturiko behar izanak. Zer dira ahazturiko behar izanak? Bueno, nik uste dut gure herrian ere desfase handi bat dagoela datuen, politiken eta iritzi publikoaren artean. Horrek zer esan nahi du, ba, oso posible dela publikoki formulatu ez diren edo agenda publikoan ez dauden, baina oinarrizkoak diren arazo edo behar izan batzuk egotea. Hiru ejemplu ipiniko ditut, ni gehien ikertu ditudana direlako. Bat da hezkuntza dualtasuna. Hezkuntza dualtasunaren aldaera asko dauzkagu. Nire ustez bat importantea eta oso kezkagarria da adibidez, lanbide heziketaren eta unibertsitatearen artean daukagun dualtasuna. Dualtasuna balioan, konzeptzioan, propositioan, itinerarioan, honetaz ez dugu hitz egiten, eta hau arazo oso importantea da. Gurean, oraindik eta gehiago. Ezen gurean, eskaintza politikako arazoa ez daukagu. Gu daukagu oferta formatiboan lanbide heziketan oparoa, ugaria, etengabe berritzen dena. Daukagu lanbide heziketa bat, bailaretako premietara oso modu laburrean egokitzeko gaitasuna duena. Lanbide heziketa bat, gaitasun pedagogikoa eta metodologikoa ez ezi, plan organizazionalean eta relazionalean berritzeko gaitasuna daukana. Daukagu errenterian zentro bat 2025an bizi direna. Gure lanbide heziketa eredugarria da. Guk ez daukagu lanbide heziketari dagokienean eskaintza politikako arazo bat, eta lare dualtasun handi bat dago. Orduan, zergatik gurean lanbide heziketak dauzkan matrikulazio tasak? Gure galdera oso polita da. Ezen arazo ez dago politika publikoetan. Gure herriari buruz asko esaten du. Honen jarraibide logiko bat da, baina analitikoki diferentea, eta oso kontziente naiz erabiltzen dudan terminologiaz, unibertsitarioen saturazio bat daukagu. Hau ez da balio juizio bat. Guk, bueno, laburtzeko. Euskadi zertan da, Europa osoan, Europan dauden ia 260 regioen artean, lehenengoa rankinean. Bueno, da gauza batean, zeinetan paradoxikoki lehenengoa izateagian ez dena inona. Gu lehenengoak gara, unibertsitate ikasketak amaitu osteko adin kohortean, unibertsitario tasa handiena duen regioa gara. Baina gainera, ezohiko zifretan. Guk egiten ditugu konparaketak adibidez gureak irekin antzekoak diren Europan dauden 7-8 regioekin, eta ikusten duguna da, datuak beste batzuk direla. Ordan, hau dira datu batzuk, eramaten gaituztenak gutxienez refleksionatzera. Eta transfondoan galdetzera zergatik hauek arazo objektiboak izan da, ez ditugun agenda publikoan gauzauek hitz egiten. Badakite norbaiteke esango duela honen guztiaren atzean lan merkatuaren arazo bat dagoela. Gurean lan merkatuak ez du guztia esplikatzen. Edo zen kasutan, zergatik dago guztia arazo bat, edo enai bada kezka bat. Bueno, gure unibertsitarioen balio posizionala edo gure unibertsitarioen lorpen okupazionala aztertzen balin badugu, datuak oso direlako kezkagarriak. Gurean, zeintzuk arazo ditugu agian, agenda publikoan ez daudenak. Hau da beste bat eta oso importantea, lorpen akademikoaren mugak. Guk, azkeneko 30-40 urte hauetan, aldiro-aldiro erabili dugu ideia oinarri-oinarrizko bat, eta da, hartzen baldin baditugu euskal hezkuntza sistemaren efikaziari buruzko adierazleak gure herriaren emaitzak oso onak dira. Eskola uste goiztiararen tasa baixua, graduatuen tasa handia, gurean oso pozgarria da ikustea sekundaria bukatu ostean ikasten jarraitzen dutenen volumena oso handia dela, edo ikusten duguna da baita ere adekuazio edo egokitzapen tasa oso handia daudela ikasketa mailaren eta adinaren arabera. Emaitzako sonak dira, eta horti beti deduzitu dugu gainera gure hezkuntza sistema kalitatezkoa dela. Bueno, horre dauzka hiru arazo. Lehenengoa da, datuak agregatuak direla. Alegia, apur bat arraskatzen balin badugu segregazioa agertzen zaigu. Bigarren arazoa da,
Neraben maila formatiboan, faktore edukatibo eta eskolarrek ez, baizik eta egitura sozialak inporta duela. Soziologian aukera kostua deitzen zaio. Ezaidazu zer nolako lan merkatua daukazun 14-17 urteko nerabeentzat, eta esango dizut zein den euren maila formatiboa. Gurean zorionez, 14-17 urteko neskamutilentzat lan merkatua ez da erakargarria. Aztertzen baldin baditugu eskualdeak mailaren eta lan merkatuaren artean, ikusten ditugu korrelazioak importanteak direla. Eta gero gure lorpen akademiko ustez onoiek daukate hirugarren arazo bat, eta dira nazioarteko azterketek erakusten digutena. Nazioarteko azterketek erakusten digutena gauza asko da. Nik eskatzen hauena da, nazioarteko ikerketak edo azterketaren emaitzak ateratzen diren aldi bakoitzean beti gauza excepzional gisa konsideratzen ditugula, kontuz. 20 urteko serie historikoa dauzkagu iaia. Ez naiz pisari buruz bakarrikari eta arlo oso diferentetan ikusten da. Baina hori gutxi ez dela nazioarteko ikerketek beste gauza oso interesante bat azaleratzen digute. Ezen bastante irrelevantea da median goran edo berantzauden. Inporta dutenak dira beste gauza batzuk eta gurean hiru daude kombinatzen direnak. Gurean bikaintasuneko tasak oso bajoa dira. Emaitza oso txarrak ateratzen dituztenen tasa esanguratsu bat daukagu. Eta gehiengoa mediaren azpitik dago. Horan, elementu hau guztiak kombinatu behar dira. Honek ez nahiz esaten ari eskuntza hortik ebaluatu behar da, baina variable desberdinak elkartzen ditugunean ez dago loturarik. Bueno, honetaz ere norbait planteatu dezake, gehiago hitz egin beharko genukela. Eta gero daude behar izan segmentatuak ditudanak. Gure herrian fragmentazioa handitzen ari da, pertsona taldeek dauzkate behar izanak, pertsona taldeak ugaritu ala behar izan eta demandak ere desberdindu egingo dira. Eta gure herrian, arazo larri bada. Mundua asko aldatzen ari da. Europa galtzaile netoa da, eta gu Europan bizi gara. Mugikortasun soziala edo mobilidadea estutzen ari da, gero eta itxiagoa da, eta estatus sozioekonomiko bajokoak dira honen eraginak pairatuko dituztenak. Guk gainera daukagu egitura sozioekonomiko oso peculiar bat, Europako eskualdetan ikusten ez duguna. Aberastasun ekonomiko handiko herria gara, 35-36 mila euroko BPG per capita daukagu, baina bide jutoko langabezia tasa bat, zeinetan iraupen luzeko langabezia oso esanguratsua den, gurean errenta primarioak pertsonen kohesioan eta ongizatean gero eta pisu gutxiago dauka, zerga eta transferentziek ahalbidetzen dute desberdintasunak mitigatzea, ziklo ekonomikoei gero eta menpekoagoa den enplegu egitura bat daukagu, eta belaunaldien arteko ekitatea pitzatzen ari da. Naiz eta gero, zorionez, pobrezia tasa oso txikiak dauzkagun, gure larrialdi politikei esker. Pertsonen laneratzean edo gizarteratzean gero eta gutxiago, baina gutxienez, esklusioa mitigatzen laguntzen duena. Konplejidade hori daukagure herriak. Digresio hau zergatik, hau da inporta duena. Honek hezkuntzan bete-betean eragiten duelako. Zer da hezkuntzan dagoeneko ikusten ari garena? Demandak ugaritzen eta desberdintzen ari dira. Erdiko klaseak honen ezagutza dauka. Erdiko klaseak gero eta kontzientzia handiagoa dauka hezkuntzatik ez duela ez errazko espero. Ziurtagiri kredentzial edukatiboak dira gero eta gehiago eskolatik espero dituenak. Baina gainera, baliabide ez eskolarrak dauzka bere estatusean berregiteko. Aldiz, estatus sozioekonomiko baxuko familiek ere erentziaz jasotzen dute euren horizontea, baina mobilidaderako aukerarik gabe. Desigualdadeak onditzen ari dira, gurean esan dudan bezala eskola sarearen polarizazioak hezkuntzak segregazioa eragitea dakar gainera. Eta horrek eskatu beharko gintuzke. Baina transfondo importante bat daukagu. Zentzu horretan iruditzen zait segregazioaren inguruan azterketak zintzotasunez egin behar ditugula, ezen desberdintasunak daude, hezkuntzak segregatzen du,
baina kontzentratua da eta bereziki jatorriari oso loturikoa. Eta horren osagarri, iruditzen zait segregazioaren debateak hezkuntza transzenditu behar duela, Europa osoan eta Euskadin ongizate politika klasikoak agortu egin zaizkigulako eta eskolak ez duelako aberastasunaren birbanaketarako mekanismo eta instituzio bezala funtzionatzen. Orduan, segregazioak gai urgente bat da, baina izaberaren punta. Ez zentzu perioratiboan, bezik, oraindik eta problematikoagoa da, segurazki. Bueno, ondorio nagusiak eta bukatzera noa, hau guztia zertarako planteatu dizuet, bueno, ba, sakon-sakonean jabetzeko segurazki herri bezala gehiago behar izan buruz hitz egin behar dugula. Eta ez modu ingenuo batean esan gero antolak eta bere zerbitzura jarri, bezik eta jabetuko gara behar izanen azterketa serio bat egiten badugu segurazki antolak eta terminotan daukagun posibilidadea oso mugatua dela. Bueno, behar izanen garantziaz jabetzeaz gonbidatu nahi zintuztetan, bestetikan jabetu behar izanei buruzari garenean irakurketa tolesgabeak edo ingenuak ez ditugula egin behar, interes kontrajarriak eta konkurrenteak daude, neurri protekzionistak eta korporatibistak eskatuko zaizkio asko hezkuntza sailari, gizartea desberdintzen ari da, terdiko klaseak horren kontzientzia dauka, eta bukatzeko, eta oso importantea da, behar izanei buruz aritu gaitezke termino hauetan, alegia akzioz eta modu kontziente batean, baina ez hitz eginaz ere bai. Gai batzuei buruz ez hitz egitea da, gaiak definitzeko modu bat. Eta zuen baimenarekin, bi PowerPoint labur-labur. Nik bereziki ikasten dut gure aurrekoetatik, ez da? Eta gure kasuan, bueno, gure aurrekoa pertsona konkretu batzu dira. Zer da nik euren gandik ikasten dudana? Bueno, nik euren gandik ikasi ditut alde batetikan behar izanetan ipini behar dugula arreta, eta gero behar izanetatikan pentsatu gatazka hauek guztiak, ez? Bukatzeko labur-labur eta zuen baimenarekin bi PowerPoint, nola euren gandik ikasi dudanak balio didan diagnostiko bat egiteko, baina baita ere aurrera begirako proposamen bezala. Bueno, diagnostiko orokor bat nire uste zein da momentu hauetan, eta gutxi hitz egingo dut hezkuntzaz, hitz iruditzen zaidalako transzenditzen duela egoera, batetikan artxipielagoak gara, alegia gero eta gehiago oso ondo funtzionatzen duten espazioak eta eremuak dauzkagu, ondo funtzionatzen ez dutenak ere bai, baina ondo funtzionatzen duten horiek zentzu errigilea erabat galdu dute, eta euren instituzioa bizirautea bilakatzen ari da, gero eta importanteagoa. Arizmendiarretak bereizten zuen izena eta izana, Arizmendiarretak esaten zuen izenak ez izanak inporta du, Arizmendiarretak ez zuen kooperatibei buruz hitz egiten, ezik eta pertsona buru jabeari buruz, eta kooperatibismoari buruz. Ez kooperatibei buruz, kooperatibismoari buruz. Eta formazio kooperatiboa zela esaten zuen importantea. Izenak ez izanak. Eldutasuna, eldutasun batera iritsi gara, gure erakunde sistema agortua dago, agortuak ez du esan nahi etxarra denik, baizik eta ez daukala Euskal Herriari gaitasun estrategikoak irekitzeko aukera. Grina konservadorea erabate ezurretaraino sartu zaigu, grina konservadorea nire tradizioan bertutea ditu, baina gaurko grina konservadorea beste gauza bat da. Esklusiora giratzen ari den tradizio bat daukagu, eta kasurik onenean inertziarekin funtzionatuko. Hau guzti ez da peioratiboa, hau da gutxi gora bera diagnostiko bat. Artxipelagoa dauzkagu, eldutasun batera iritsi gara. 1973an gure industria eldutasun batera iritsi zen, merkatura iritsi ginenean zaharkituak geundela jabetu ginen, berritzen jakin izan genuen. Eldutasunak badauka bertute hori horren kontzientzia hartzen balin baduzu. Markatu, esan dudanean erakunde sistema agortua daukagu harinez herri erakundei buruz, administrazioari buruz, baina ekimen errigileei eta gizarte zibilari buruz ere bai, bada espadere. Eta bukatzeko, Jose Maria Ormaetxeak esaten zuen 2000-ko hamarkadan, espejismo hamarkada hartan, euskaldunak geundela saturazio material eta formatiboko egoera batean eta ondoa jota geneuzkala edukazioa eta morala, ez da? Eurak kristauak ziren. Esan nahi duzuena zen, oparotasun kontestu batean, aparrean bizi ginela. Kontzientzia, erantzunkizuna eta gaitasun estrategikoa estuasun larrian dauzkagula alegia. Hau da, azkar-azkarnik euren gandik ikasitakotik egiten dudan diagnostikoa, eta aurrera begira, lau balio. Javier Retegik oinarri-oinarrizko lau balio proposatzen ditu. Oso sugerentea da berak esaten duena, ez dira prinsipio kooperatiboak,
Eta gainera, Euskal Herrigintzan testu inguru eta une sozial oso diferentetan funtzionatu dutenak. Horregatik dire importanteak. Ez kooperatiba, printzipio kooperatiboak direlako. Lau balio. Batetik, pertsona erdigunean. Pertsona erdigunean, pertsonaren konzeptzio moral bat erdigunean. Pertsonaren autonomia, pertsonaren errespetua, pertsonaren duintasuna. Pertsona ororena. Hori gabe ez dago zimendu moralik eta hori gabe ez dago elkarri bizitza etikorik. Proiektzio komunitarioa. Honek esan nahi duena da, nia transzenditu behar dugu. Euskaldunon tradizioan pertsona buru jabea da, askatasuna da, bestearekiko zorragatik erantzunkizunez jokatzen duena. Hori da, askatasuna. Bestearekiko dugun zorragatik, gure aurrekoengatik, gure ondorengoengatik, gure ondasunengatik, daukagun zorragatik erantzunkizunez jokatzea. Horrek ez daukaga gaur egungo askatasunaren konzeptzioarekin lotura. Baina hori izan da, gure tradizio humanista. Kooperazioaren balioa, kooperazioa ari garenean, ari gara lehen esan bezala, pertsona buru jabeen arteko behar izan aman komunen inguruko kooperazioaz. Ez gaur egungo kooperazioen ingenu honetaz. Pertsonak izan behar du buru jabea, elkarrekin eduki behar ditugu behar izanak, eta orduan hartzen du zentzua auzolanak. Kooperazioaz ari garenean, ari gara pertsonen arteko kooperazioaz, erakunde desberdinen arteko kooperazioaz, eta gero gure tradizio propioan jakina, lanaren eta kapitalaren arteko kooperazioaz ere bai, eta bukatzeko oinarri-oinarrizko balio bat, ambizio soziala. Besteak beste gure pertsonen, gure erakundeen eta gure herriaren gaitasun estrategikoak irekitzeko bokazioa. Bueno, eta hori xe da nire aurkezpen, eskerrik asko. Eskerrik asko, Andoni. Bueno, nik uste dut, bagoazela jasotzen gero solaserako elementuak eta udukiak. Benetan interesgarriak, orain arteko hitzaldiak. Eskerrik asko bai Gonzalo eta Andoniri.